María eta Maialen presa gozien, aurrera gozaratzeko Maria eta Maialen. Ebra, Coconut Tree abestia eskeniko duzkue, dantzatuko dabe. Osa, Bereska, venga, animo! Change my ways.
kodo egio dantza eskainiko eskuen. Gogoratzen dira lehen irakasleak azer, bai horixe. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Esan dagoa, ere koton egio. Hemen dozu entzun. Presa gozi? Lekoa behar duzuen? Izen asko zari, Hemen bai deko guzen aktiboak. Orain arte baketzu hili gara, baina orain...
This
see how happens.